Apalazio saldune, hiru erregian egune, sotzak eta paluek, estudianten kontue, estudiante luzea, nos emango dozu mesia, eta guk esaten gendun, hor lata bat egon dezan, eta ez barriko latan emango dozu mesia, bai hori geure, bai horre pareko kantu zera, Luzea. Luzea, bai guk gaztetxuek eta hori kantetan, eta gai joaten gintzen hori kantetan, a ber, zer pentsetan gendun guk, ez barriko latan, zebarri esaten da horbeko etxea, eta lata bat egon zan. Bai. Latea bai azela lata klasea. Latea, Sarratu be. Hemen zakabi eta gero beste trabesaino. Handik pasua edo behik edo karroak edo pasetako, sarratu iten zan eta sarratute dauta. Haben izaten gintzen latea. Eta ez barriko latan hemen godozu mesia. Bai. Hora guzi gauzek. Eta umeak kantetan etorten ziren eta zuek zer emoten zen horreri? Hori, untxurrek edo holan bai. Untxurrek edo, urritxak edo, bai, etzeko... Etzeko... Futue, Futue. Bai.